beste batzuk ere bada. Hama iskinan jartama ez hori dut gero bat. Bueno, arratsaldean etxatzeko ondo bazalduko zenutela, txalde dutela. Beraz, bakainan ikustekoa zen nahi egin zaudeten, horren kontra, useri, alkantzako dut, bale? Guk esan artean gero ez da dut hasi, bale? Useri danau, useri dela horren artean ez da hasiko, bale? Horren balitzaren ere lekuetan. Gogoratu, leheno bezala, altzaileak dagoa horren dugu duen, bai? Gabernantea pasako dira, eta altzaileak dagoa horren dugu duen. Ez dut pasibea duetan da, horren dugu duen, ez, iztefiko horren duen. Bueno, ez bat basta da, zeritzen joan, ikusko dugu kantela, bizatzeko. Hoy buscauta moria. Sí, buscauta moria.
Bueno, egin siempre zaudete, ordu, egitaratuak ordu daude, ikusi egon dut, ez? Bueno, ahí se ve
Vale. Venga, zaindu. Klikarren sartuek argazki honen dago aukeratuta dialdo. Bai, WhatsApp-ez baina izatateko WhatsApp-era, bale? Ez dute...
Somatzen da, bai. Ari naiz batzuk ezagutzen, Enfokatu gabe. Bitartean nahi dago, webgunea argitu da. Zerbait.
A ver, Chastel Barcelona ya. Vale.
Ligillako goizeko emaitza guztiak PDC batean posible dira? Amelia, behar dut el PDF goizeko emaitza guztiak. O WhatsApp ez bidali PDF. Goizeko ligillako emaitza guztiak. Berdin zaizu fondo tarteti gabe eta ez esan baldin bada, ez? Sin más ni más. Daukat jakiten, egin dezaket. PowerPointen beraize, edo egin dezaket bezala, izenean Exceletan, da datu. Pasatuko Ez, nahi dut PDF. Informazio dut baduzela. Fondoa zezu nahi, kolorea eta bonito. Kolorea eta bonito. Eta mazazpik, eta mago elkarren. Amelia, pasatu dian?
Bidali dizudan dokumentuan gero aldatu daiteke momentu batean. Ez? Esan nahi dut, zenbait izen oso luzeak dira, horrez ez dira, horrez kenduko ditut bigarren sartzeko. Tres días estuvo guztiak. Gracias. Jarri ez izena basea Ligiliako emaitzak.
Bat pasea, bai. Ligilla, ekin. Ligilla normal, ez dakit nola esplikau. Espainola, euskera, guken eta. Kanporaketa. Ligilla izan nahi. Hostia, claro, ligilla. Baina. Hostia. Gero, euskeraz, nola esan daiteke, gure kirol efusibitatean, ez dakit. Kanporaketa... Lehenengo fasea. Lehenengo fasea. Emaitza eta tanto guztia. Bai, Tantoa. Amuxuak bai, nahi bat. Intentatu alde zerbait, beko franja desagerrazteko. Konkal maila horren urterako, desagerrazteko Google-eko beko... Emeki. Bialtzizu lotura bat. Gatzea aukezunen, Irakurri zailo gatea.
lehen hemen ondo zuten. Aldatuko diot. Eta ez dauka wifirik.
Oksiko bizi seçemle. No. 별로 에스키 국가가 에스키 국가가 Ah, vale. Hoy este gai ikusten. Legi, serio, hartzeko puntu zen, ahotsak hori zertzen. Hoi egin ikusten, hau egin. Honena, emizio hori.